bigarren elementuarekin gauden artean, hau da, energia, eta bigarren urtea da, bai? Orduan, gure gure ikasten daude, arazoak etorri dira, prestatu dute, itzalak txikitxo bat, energiaren inguruan, azken gero, energia fotovoltaikoa. Así que, hoxe, hau da. Bueno, Adrián, eta gure bilankidea, ja, hostitu ikasten den dimentik ikasle batzuk, eta esperatu nahi, prestatu dutelako bestena energiaren inguru. Nahizi, ikusiko dugu, kasu txiki bat inguruan, irakasleak izan dizue, zera da energia, txikazio ekonomizizue, Torizaren, indar handikin, indar hori izan zuten, eta indar hori egunantzea amantatzen duten zizuen, hori egiatzen zuten, eta hori egiatzen zuten indar gabe. Hor gazta hori zuen, indar hori. Zuen energia, fiziko kitzen bat esplikatuko dute, ikerrek eta ekerezek energia, nola ikusi ezakegu, nola aurkeztu den energia natural, bai konsumitzerako garaian, bai sortzeko garaian, eta ikusiko dugu eta energia berriztagarria zegoen, eta ez da berriztagarria zegoen, ze alde dagoen, eta zerenik, ikusiko dugu, maianan, dauden instalatu izan, hori batzuk, ekin bestaren bietan, eta ikusiko dugu, lan egin dela, horren inguruan, eta zure etorrizun batek, tokatu zeitzue baitare, horretan lan egin. Garatzen, eta etorkizun garbio bat, kanotxatean, Bueno, ni esplikatu dut edarnoan, energia bat izue zara? Nengo, presentazioak izue, jo ze esplikatu. Bueno, energia biderketa bat izango zen, potentzia eta denboran arteko biderketa, eta bati ordutan esplikatzea, bueno, a ver, pasatzen. Energia esplikatzea, biderketa bat esaten mogun, potentzia bide denbora. Eta denbora hori ordutan emate du, eta potentzia batiotan. Batiok neurri txikia diez, guk normalen energia askoz gehiago gaitze du, eta izango zen kilobati ordutan esplikatzen guk. Adibidez, energia izango ditzake, txuruka esplikatzen mogun, nik paso bat emateakon, nik energia gastatzeot, eta energia hori lortzeko nik elikaia kontsumitu da ditu, eta hola lortzea energia. Vale, ikusi dezue hor azpin zeon formula? Nola zan formula, goratzen zate? V bideratxe, ezta? O kilobatio biderordu. Vale, bain galdera bat dator. Zenbat energia kontsumitzen du, 2 kilobatio potentzia duen berogailu batek 3 ordutan. Erresa, ezta? 2 bider 3. 6 kilobatio ordu kontsumitzen ditu. Hau izango zen, kontsumitzea. Osea, energia gastatzea. Hartu lan bat egiteko. Eta gero dago beste aldea dela energia sortzea. Eta beste galdera bat honekin. Zenbat energia sortzen du 1 kilobatioko potentzia duen sorgailu batek 10 ordutan. 1000. Vale. Vale, oso ondo. 1000 kilobatio ordu sortze ditu. Hoi da energiaren formula eta horrela aplikatzen da. Jakin behar dugu, aparatuaren potentzia eta zenbat ordutan dago lanen. Bai, kontsumitzeko edo sortzeko. Eta hain esplikako ditugu energia tipo desberdinak. Ikerek esatea mozala, energia mota asko daude. Lehenengoa energia mekanikoa izango zen, nik hau mugitzeakon, monbila daukau, eta energia mugimendu honek, energia elektrikoa sortzeo, eta argia pizteo energia honekin. Hoi energia mekanikoa izango zen, honen barru nahi bat energia mota dauzkegu, energia potentziala eta energia zinetikoa. Potentziala izango zen, gorputz bateko kabenarekin lortzen dugun potentzia, eta zinetikoa, abiadura, adibidez kotxe baten abiadura, energia mekaniko potentziala izango zen. Zinetikoa izango zen. Eta gero, beste energia mota bat izango zen energia termikoa, hau izango zen, bi temperatura ezberdineko gorputz batukik hauek elkartzean, molekulak mugimenduek sortu du eta hori energia beste energia mota bat izango zen.
Vale, guk oso gertu dugun beste energia mota bat da argi energia. Argi energia da gorputz bat asko berotzen danen energia hori, berotasun energia hori argi bihurtzen da, guk aldeu ikusi. Adibidez, bombilla bat pizten da, ikusi dezue elektrik bat gorri jartzen dela. Igual ez dezu ikusi, bueno. Bombilla zarretan, gaur egungo LED-ekin eta ja hori gertatzen. Baina bombilla zarrekin filamentu bat piztu egiten da, gorri jartzen da, eta hori gorri jartzen danen argi energia sortzen du. Berotasun horretik argi energia sortzen du. Guk ikusi aldeun energia. Eta gero daukeu energia elektrikoa. Danak ezagutzen mobilan bateria bukatzen daren zeite ez dute. Ba, entxufa, ezta? Ba, energia elektrikoa da eroale batetik elektroiak mugitzerakoan sortzen den energia. Hau zer da? Adibidez da, kable bat. Guk entxufatzen dugu kargadorea, eta kargadoretik kable bat ateatzen da. Eta gero guk konektatzen dugu mobila. Ba, entxufetik mobila, elektroiak mugitzen diek kabletik zehar. Hau adibidez, hau da aparato bat, energia mekanikoa, energia elektrikoa bihurtzen duna. Eta hau, honi energia mekanikoa aplikatzen diot, eta berak, hemen kabletik energia elektrikoa ateatzen du. Hau mugitzerakoan, bera barrun dauzken iman batzuk eta nola daun, bera teknologiagatik, energia mekanikoa elektrikoa bihurtzen du. Eta kabletik iristen da, bombilaraino. Eta bombilan ikusten batzue, hor gorri jartzen da. Hori azkenen bero dago. Eta hau da, argi energiaren esplikazioa. Filamentu hori asko berotzen da, eta hainbeste berotzen da guk aldeula ikusi. Argi bezala. Bueno, beste energia mota bat izango zen, energia kimikoa. Hau izango zen, atomo eta molekulen arteko batuera edo bestela eta banatzea. Eta guk aditzen dugu mobietan eta baterietan, hori energia kimikoa eta guk elektriko bihurtzen dugu. Eta hori izango zen, energia kimikoa gordeta, bateria baten. Eta beste energia mota bat izango zen, zentral elektrikoak, zentral nuklearak, esplikatu ditu hemen. Zentral nuklearetan bi energia mota dare, fisioa eta fusioa erabiltzen lortzea. Fisioa izango zen, atomo batetik molekula atea eta kontsumitzea beroa. Egoa darrez da. Nola txuruga? Atomoaren nuklea buskatzen. Atomoaren nuklea. Eta atomoaren nukleoa, elkartzen den bi nukleo, beste atomo hori bat sortzeko, operatzen ditzake fusioa. Gaur egun, zentral nuklearak erabiltzen fisioa, atomoa puska horien da, eta plutoniotik edo uraniotik sortzen dira fesi, dago beste elementu batzuk, eta fusioan ordez, bi hidrogeno, edatzen dira bi hidrogeno elkartzen diren, beraien nukleoak sortzen dute gehiago atomo. Hau da, eguzkian ematen den energia dugu. Fusio nuklearak. Bale, toain ja sartuko gara energia berriztagarria edo ez berriztagarria da ikustera. Energia bat berriztagarria izateko bi baldintza bete behar die. Lehenengo baldintza, iturri agortzen batek etortzen. Adibidez, eguzkitik. Eguzkia beti dago piztuta, inoiz ez da bukauko. Bueno, noiz bai bukauko ez dugu hori ezagutuko. Adibidez, eguzkia adibide hon bat da. Haizea, beti dago, kalea baldin bazea beti dago haizea. Eta haizea baita guk aldeo aprobetu. Adibidez, haizea errotatik. Ikusi ezue noiz bait errepiden edo olako molino gigante batzuk. Hau adibidez, haize energia aprobetsa egiten du. Hemen, haizekin turbina hau mugituko zen, turbina honek energia mekanikoa egiten du, eta olako moduko bateko dauke barrun. Haizea turbina mugitzen du. Turbinak energia mekanikoa dauke, eta generadore honek energia mekanikoa elektrikoa bihurtzen du. Eta hau mugitzen danen, uste zuen, hola, argi hauek piztu egiten die. Berdina, porque energia elektrikoa kabletatik pasatzen da bombilleraino. Eta bigarren baldintza, lehenengo baldintza, iturria gortezin. Bigarren baldintza, inguru giroan kalte gutxi eukitzea.
Haizeak ez dauke inongo kalterik, adibidez, eta guzkiak ez da, baina zentral nuklear batek badauke, porque zentral nuklear baten hondakinak gure inguru giroan kalte zuzen daukate, ezin die birziklatu eta inguru giroa hondatzen dugu, eta zikintzen dugu baita. Bale, ze abantaila dauzke berriztagarriak ez berriztagarrien aurka? Adibidez, berriztagarria energia garbia da, osea, inguru giroan ez dauke kalterik. Merkea da, porque haizea eta guzkia hor daude, eta doaini daude. Guk alditugu aprobetxau, inorrei ordaindu gabe. Naturak ematen dizkigu, osea, ez diegu inorrei eskau behar, eta hor dauzkegu, gure esku. Baina potentzi mugatua daukate. Olako sorgailu batek, haizea daun bitarten beti ongo da mugitzen. Baina honek, teknologia hau limitauta dago. Energia oso gutxi lortzen dugu, energia ez berriztagarri baten aurka. Adibidez, olako 420 aerogeneradore behar die zentral nuklear bateko energia sortzeko. Gaur egun ez da oso, ez dago ala altura. Ez berriztagarriek potentzia askoz gehiago aldaute eman. Baina, gauza txarra bazkate, isuriketak dakar, iturri mugatuak dauzke, porque ez berriztagarriak, esan dugu, iturri agorte zinetatik datozela, ezta? Ba ez berriztagarriak, iturri agortzen diren iturrietatik datozte, adibidez, mineralak erabiltze dituzte, petrolea, eta gauza horiek danak bukau egiten dira. Noiz bat, urte askotarako dauzkegu, baina noiz bat bukau egin dira. Garestiago die, baina potentzia asko zaundiago ematik dute. Gaur egun, gehienko energia, planetan sortzen den energia gehiena ez berriztagarrietatik dator. Porque gu etxe guztietan dauzkegu frigorifiko, lavadora, entxufe, telebista, playa, eta gauza horiek danak entxufa bite ditugu, eta etxe bakoitzak kriston energia kontsumitzen du urtero. Eta berriztagarriekin bakarrik ezin dugu lortu hainbeste kontsumokin liriatzea, ez dakit nola. Hori da. Mentatzea, gordetzea, oso zaila. Bateria pixkat, urtegietan pixkat. Baina baiaia, adibidez zain guztia daula, eta fotovoltaikaren bidez, energia elektrikoa sortu dezakegula, ez gaudetxean. Ez gaudetxean, ez gia konsumitzen gehiagik, konsumitzen dugu etxean gehiagik. Fototegiaren ibiltzen, egitzen dugunen aparatu estatzen, edo lavadorak, eta orduan. Ez datoz bat, sortzeko garaia, sortzeko denborak, eta konsumitzeko denbora esan. Ez da horretan, kixeraka, eta gero haizea, hartu gero haizea egiten garotan buitzeko ina. Hori da, hori idealaz izango horitzake, sortua metatua izateak gero beharretanen konsumitu izateko. Eta horretan, horretan oso txiki batzuk egin, etxe batetzetan bateriak ipiniz, egun ez garatzeko bateriak ipiniz, gero egiten konsumitzeko hori zigareta bat. Bueno, energia berriztagarrik, gehien bat erabiltzen diren gehienak 7 dire. Lehenengo izango zen haizearen energia, ikerrek esplikatu bezala haizerrotak mugitzeakon turbina hau energia sortzeko, turbina honek, eta alde berabili argia pizteko edo beste zertzateko. Beste bat izango zen eguzkiaren energia, plaka fotovoltaikoak erabiltzen dituen, energia izango zen. Hori izango da gero gure tema, esplikoko gero plaka fotovoltaikoiek. Beste bat izango zen uraren energia hidroelektrikoa, adibidez itxasoen marea edo urtegiak guztiakoan sortzen den energia. Beste bat biomasa izango zen peletak eta etxea berotzeko erabiltzen duguna. Urrengo izango zen hidrogenaren energia, hori da zentral nuklearretan sortzen dena, azkenen bero horrekin ura berotu eta uraren kondentsazio hori turbina bat mugitzeko eta energia sortzeko erabiltzea. Eta bestea geotermia eta aeroterma. Geotermia izango zen, lurrazpiko beroa aprobetxatuz berdin jengo zela, eta aeroterma haizearekin. Haizearen
Temperatura. Tenperarekin. Vale. Ba, ize horreta esplikagun mozela, hau mugitzakoan, turbina honek elektrizitatea sortuko zon, eta elektrizitatea hori aldeu direktamente aprobetxatu, edo bestela bateria batzutan gorde, eta suministratu beste etxe batzutara. Vale, gero dugu eguzki energia. Eguzki energia bi modutan aldo aprobetxatu. Beroa sortzeko edo energia elektrikoa sortzeko. Osea, bi energia mota horiek aprobetxatzeko plaka desberdinak die. Eta un plaka elektrizitatea sortzeko da, hau plaka fotovoltaikoa da. Ura berotzen duena, hemen barrutik edukiko zituen tuberia batzuk urakin, eta eguzki izpiak jotzen dioten, ura berotu egiten da hemen barrun. Eta gero guk alde etxera bidali, bat dutxatzeko edo nahi dugunen erabiltzeko. Baina hau, elektrizitatea sortzen du. Eguzki izpiak hemen jotzen dute, eta hemen silizio sortuta dago. Eta silizioak reakziona egiten du eguzki izpiekin, eta atomo bat, osea, elektroi bat askatzen du. Eta gero, elektroi hori askatzen danen, kabletatik mugitzen da, eta hau, nonbaiten entxupatzen baldin badeu, elektrizitatea daude. Adibidez, hau plaka txiki bada. Hola jartzen baldin badeu, ez dio eguzkia ematen, orduan ez dago elektrizitatea. Baina argi pixkat ematen badeu, argia piztu da. Hola eta pizten, eta hola bai. Eta honekin berdin, baina handigoa da. Ustezue hortik? Vale. Eta hemen dauku plaka, baina txikigoa. Nabe zuen ikusi, lakun pasatzen, ikutu edo... Baina eguzki energia bi gauza horietarako erabiltzen da. Edo ura berotzeko, edo elektrizitatea sortzeko. Eta plaka hau, elektrizitatea sortzeko da. Bale, jarraitza noa, Beste energia berriztagarri mota bat da, uraren energia. Noiz bait ikusi dute adiez Brinkolako urtegien egun datzate? Bai, ezta? Batzutan ikuste duzue uraren maila gorago edo berago daula, ezta? Ur maila hori gorago da honen, energia potentzial gehiago daukeu. Guarda ez da, lehenengo diapositiban energia mekanikoa zer zen, potentziala eta zinetikoaren batuketa, uraren energia alde aprobetxatu, energia potentziala edo energia zinetikoa. Urtegietan potentziala aprobetxatu egiten da. Uraren maila gora da honen, energia potentzial gehiago daukeu. Eta ur hori, hemen ikusten da, konpuertak irekitu zela eta ura ateratzen hasi dela, ezta? Ura gora da honen, eta konpuertak irekitzen dienen, ur hori indar gehiagokin ateratzen da. Eta ur hori zeiten do, holako turbina, hau aizuntzako da, baina pentsa hau urantzako izango badali. Ur hori turbina mugitzen du. Eta turbina hori mugitzerakoan, energia elektrikoa sortzen da. Eta gero, hori urtegitan, energia potentziala aprobetxatzeko. Baina gero aldeu baita, itxasoko energia aprobetxatu. Bakizue, itxasoa dijola gora eta bera, ezta? Marea igo egiten da edo marea jaitsi egiten da. Mugimendu horiek energia zinetikoa dakarte, porque mugimendua da. Eta guk aldeu energia hori aprobetxatu. Maila igotzen danen, boia batzuk igotzen die, eta gero, maila jaisten danen, boia horiek jaitsiten die, eta mugimendu hori aldeu bihurtu energia elektriko modu. Lehen esan eten bezala, biomasa, izango zen beste energia berriztagarri bat. Hau sortzen da landaren hondakin vegetalak erretzen, eta esaten da, landarek sugatzeko duten CO2, fotosintesak jozte zean, fotosintesia. Landarek sugatzeko CO2. Eta erretzea baita CO2 isultzea planetara. Orduan, esaten da, sugatutako eta aixuitako CO2 hori iguala ala. Orduan horregatik esatea berriztagarria ala. Ez dakit egia zen, baina bueno, se supone que se regula. Lo que ha comido la planta de CO2 eta bota gana. Eta beste bat izango zen, geotermia.
eta aerotermia. Geotermia, adibidez, sumendi batek beroa espultzatzea, ez? Beroi halko genuen aprobetxeo, adibidez ura berotzeko, eta uraren, esan bezala, urarekin turbina mugitzeko, eta hau turbina bat izango zen, berdina, uraren ordez, hemen vaporeak turbina mugituko zen, eta argia piztuko zen. Gaurko hidrogenoaren energia. Bakizute nola da ur molekula bat? H2O, ezta? 2 atomo hidrogeno eta bat oxigeno. Badago ideologia bat hidrogenoaren energia aprobetxatzen dena. Ur molekula bat sortu edo energia askatu egiten da. Eta gero energia hori, nahiz eta oso txikia izan, alde hu erabili energia elektrikoa sortzeko. Eta gero daukegu gure tema, fotovoltaikoa. Fotovoltaikoa, lehen pixkat esplikua dizu, baina, eguzki izpiak hemen jotze dutenen, hemengo materiala propietate fisiko batzuk dauzke, eguzki izpiekin reakzioa egiten do, eta puskatu egiten da. Eguzki izpioa jotzen dionen, elektroi bat askau egiten du. Eta elektroia, kabletik dijo. Kable hau, bi kable hauen artean, energia elektrikoa daukeu. Positibo eta negatibo. Eta hemen, zehose entxupatzen baldin badeu, daukeu energia elektrikoa. Mobilen kargadora, adibidez ikusi dezue, bi pintxo hauzkela, ezta? Positibo eta negatibo. Hemen adibidez, bi kable hauzkegu eta positibo eta negatibo. Energia elektrikoa beti dijo, positibotik negatibora. Baina, bi poloie behar ditu. Elektroiak mugitu izateko, libre. Eta energia elektrikoa guztietan dago, kable hauetan. Horko plaka txiki hortan baita bizula hauzke eta aldeu argi hauetara konekta eta piztuko zen. Egin berdina. Hemen, bi kable haude. Lotuta haude, baina bi kable dira, positibo eta negatibo. Hemen berdina. Fotovoltaika motak bidare, bata saia konektatutak, hau izango ziren, fabriketan eta hola, superfizie handietan sortzen den, saia konektatuta dare, eta hauek normalean aprobetxatzen dira direktamente, eguzkiak sortzen duen energia, direktamente aprobetxatzen dira, enbidez gorde, direktamente fabriketan, etxe bizitzetan eta hola, direktamente aprobetxatzea. Eta estatik izango zen, saiatik isolatuta darenak. Hoi izango zen, baina oso famatua furgonetak kanperak eta hola, horiek askok plaka fotovoltaikoa dazkete. Eta horiek energia jaso eta baterietan gordetzen dituzte, eta gero sukaldatzeko edo zer gauzatako erabiltzen dira. Hoi izango ziren bi motak. Eta baina esplikauko dizuegu, pixkat, hola, Goierriko zonalden daren plaka fotovoltaikoak. Legazpin, udaletxea badakizuen nun daun? Udaletxeko teiatun plaka fotovoltaiko batzu dazkegu jarrita. Udaletxen jarrita dauden plaka horiekin 5 kilobatio sortzen die. Eta gero, kiroldegia bakizuen nun daun, ezta? Kiroldegin, 77,6 kilobatio sortzen die. Gero, ezkerreko edifizio hori igual ez dezu ezagutuko, baina hori ezagutu ezue? Oso ondo. Brinkola aldea dago. Edifizio horren teiatun, 10 kilobatio sortzen dira. Eta hemengo eskolan, 5 kilobatio. Eta gero baita, txikien eskolan Domingo Agirren beste 5 kilobatio. Legazpin guztira 102,6 kilobatio urtean sortzen dira. 52 megabatio ordu sortzeko gaitasun daukate. 14 etxe bizitzak kontsumitze duten. Eta 17 tona CO2 isuritzea ekiditu da. Energia berriztagarriekin lortzen dena, energia sortzeaz aparte, ingurugiroan kaltea ez egitea. Eta holako energia sortuta, Legazpin 17 tona CO2 isuritzea ekiditu da. Ez dela gutxi. 17 tona, bakizu tona bat 1000 kilo die, 17.000 kilo. CO2 ez dela gutxi. Zer kaldera eta CO2, esplikako zezetzen dira. CO2
zergatik? Bueno, beste herri bat izango zen Eskio itxaso, hoi Zumarra gazpien da, Eskio itxaso. Eta, bueno, udaletxean dare 7,75 kilobatio sortze dituen plaka fotovoltaikak. Beste bat izango zen Toba tabernan, ez dakik gauzatenan, mezbait, bueno, hor pintxo da horrek dare. Eta, bueno, han 16 kilobateok sortze die, eta beste bat izango zen, hoi txiki hoi, hor sortze die 2,4 kilobatio urtero. Orduan guztira Eskio itxason, Eskio herri txikia, orduan guztira 25,9 kilobatio sortzi urtean, eta horrek lau etxe bizita kontsumitzen duten CO2 energia izango zen gastatzeuna. Guztira, 5,3 tona CO2 sortzen die Eskio itxason energia fotovoltaikoen. Vale, urretxuko frontoien 1 kilobatio sortzen die. Pila bat. Gainzuri, oaindik proiektu bezala daukate eta ez dute bukau. 85 kilobatio. Bi instalazio nahiko handik die. Urretxun 200 kilobatio sortzen die urtean. 85 megabatio ordu sortzeko gaitasuna daukate. 28 etxe bizitzak kontsumitzen dutena. 35 tona CO2 isuritzea ekiditu da. Legazpi baino. Gehiago, bueno, no importa. Hortuko dugu. Eta, bueno, azkenekoa izango zen Zumarraga, Gaizti kulturgunea, bertan 24 kilobatio sortzen die, hango plaka fotovoltaikoekin, hori iso futbol zelaien, joaztezu futbolen? Eta joaztezu bian orka? Bueno, han, 49 kilobatio sortzen die, beste Atizazpi Parke Estalia, handare hainbat plaka fotovoltaikoa baita, eta 49 kilobatio sortzen die, eta beste Antonino Ora, guk ez dakik non dago, baina, bueno, han beste 18 kilobatio sortzen die. Eta azkenekoa beste etxe bizitza batzutan, 24 kilobatio. Guztira izango zian, 203 kilobatio urtean, 87 megabatio ordu sortzeko gaitasuna izango zuten, eta 29 etxe bizitza kontsumitzen zutena izango zen. Guztira 36 tona CO2 isurtzen ekiditzen da. Hoi asko da, eta, bueno, azkeneko gaita astin zait, hemen irakasle da, Google eskolan baita baukegu plaka fotovoltaikoak, eta bertan 25 kilobatio sortzen die. Eta, bueno, izango zen. Gustau zene baizu ikutu hortik, zerbatik jolastu edo? Itxoen galdea hola. Ikusten ziren ez, Botatzea. zerela gehiago, zerela gutxi dut egin zuten baino gehiago. Gero beste atutan zerela gehiago duten gutxi. Vale. Zatik txurruka. Esateo plaka fotovoltaiko batzuk txikio diala eta gehiago generatzen dutela beste batzuk baina. Bai, hau, dana bezala. Abantatzen nahi da. Bandela, 20 urteko plaka fotovoltaiko, holako 2 metro karratuko plaka fotovoltaiko batek, 200 batio gehienea sortzitzak. Hor egun 2 metro karratukin, sortzen dugu 500 batio, holako, bale? Hoi da,
Polikristalino da monokristalino, bale? Polikristalino zen, orduan plaka asko zondio bertzan, potentzi berdina sortzeko. Baina merkea bat zen, igual interesatzen zuen. Zitzaigun plaka kantitate handiago ekintzea, potentzi berdina sortzeko. Oda? Ni guztiak guzti dut gorako batzuk, eta ez dagoela izea, eta ez dira nuen izin hasi, ez dut politik, horrek ere sortzen dena. Urrungo gordinean? Horiek, gauza horiek, Irudia gordinean? teorikoan lerrola. Gazi, bale. Politiko egin Hola, politiko, hauek 62 minutu baten dituzte. Segunduko bira bat. Orduan politikoa da. Baina punta honek, bai, 200 kilometro orduko bat eusera. Oso zea, aspantzea, orduan nahiz eta eman, itxuraz, horikin joan, hemen abiadura oso handia da. Orduan materialen resistentzia ere, mugatua da, ezin da, eragin abiadura. Eta ondo da izea asko beste gutxio eta batzen dut Bai, aizaren abiadura eragiten du, baina hau mugatu behar dugu, errotaren abiadura mugatu dugu, eta errotarako jolasten dugu honekin. Padaren inklinazioarekin. Orduan mantentzen dugu abiadura konstantea. Nahiz eta abiadura aizarena handitu, errotaren abiadura gutxi gorara konstantea mantentzen da. Oda? Baina, adibidez, zubidez egiten zuzta bakarrik egotuta. Depende egoten da, como sekia bat aizeana,
ez dugu minimo sartzen energia. Hori funtzionatzen du. Ezerik ez bat dago, bai gobernu bat, asuntan, goi bat kontrolatzeko sortzen duguna. Orduan, merkatu elektrikoan, sartuta egiten dira errezen handienak itzaltzen. Eta bizten. Zentral nuklear batek izteko behar dira. Ez du izan baina egun esaten dut. Itzalei hainbat errota. Esaten izena. Elektrizia ez da metatu. Konsumitu egin da, sortzen da hainbat eginak. Behar dute pizkat horrekin jolaztu. Seguro itzatzen da. Itzatzen daiteke abestia. Orduan arrisku badaka, reaktoren gozkontra du, denbora baten, modu seguro baten itzatzen. Gero zer egiten da, makaldikoa